hori joma, bueno, oso ohikoa da atzeko argazki hau, ez? Kaletan, ba, kehartian arratiak erretzen ikustia, eta askotan edo gehienetan bisigua izaten da gainea. Ba, hori da gure ikurretako bat. Bisiguan festak edizio honetan mintzak, gaurrungo edizio honetan zazpi edizio izan ditu, jatetxe bihurtzen dugu plaza. Bisigua presio erakargarrin eman nahi izaten dugu, herritarrai, kanpotarrai, baina hori bakarrik ez. Ba, elkarlanen ekitaldi asko antolatzen ditugu, ba, ikusi dezaten herria ze bizi duen, ez da egunerokoan. Ikusi dezaten hori jotarrak nola bizi duten behan herria. Eta jende asko borondatezko lana do honen atzetik. Mai hau da horren adibide. Hiru parrilloren lana ba, nabarmendu nahiko nukenik. Katxina jatetxeko Jose Miguel Zendoia, Luis Mari Uranga Xixario jatetxekoa, eta hiruretan gaztena Jose Mari Erretegiko Mikel Manterolak egiten duten lana. Garbi utzen ere doan egiten dutela, eta bost otordutan bost egun bisigu erreko dituzte. Eskerrik asko hirurai hiru arrazoi gatik. Bat, ba, erakusten duten profesionaltasuna gatik, herriei dioten maitasuna gatik, eta egiten duten lan hori umore honen egiten dutelako ganez. Hori askotan, hori garrantzitsu izaten da. Eta hainbeste egun alkarren aldo honen egoten genetan, ba, gehio haindik. Bueno, eta nola egiten da gure bisigua? Hori estilora egiten da gure bisigua, lare nik uste dut, hori Jose Miguel Zendoia, Katxina jatetxeko parelleroa beak asko sobeto esplikatuko digula. Eta hori, Jose Miguel? Kerrik asko, Jon. Eta, bueno, berriz, zeituko, urtene, beste urtetan bezala, beste urte bat gehiago, eta jarriko bisigua hori estiloa. Hori estiloa zer nahi du esan? Ba, bueno, beste gandik desberdin itzen dugu guk. Guk itzen dugu bisigua jartzen dugu bezu geraik eta zer gabe. Gatza eman, olio pixkat eman, eta jartzen dugu parrilan. Eta harta gure estiloa erretzen dugu hori estiloa. Batek bere itxura daka, ze hori joan da, arraiak gehien erretzen dana bisigua. Eta orduan, hartan bisigua asko zarzeia. Beste arraiak eba daka, rodabailo, lengoua, kogotia, zapua, eta gehiore bai, baino gehiena hori joan da, hori joan jendio eta zen da, akomerun bezu, ahonde lan zehir, hori jo. Hori da, hori joko beti gandik etorri dana, nik uste eta aurruneko herrikia zandala gainea bisigua parrilean erretzen azizan herrikia, eta ba hori jo etortze zeatenean edo zeinen hondartzaldea eta hori joko kaletan pasatzeakon nik uste eta hondartza juti utzi eta juten dala ako usai eharrarekin ba taberna barro sartu eta bisigua jatea. Ni pentsatzen dut hori jo dala bisigua egiteko herri berezi bat beti gandik ekarri duen arrakasta handi badaka eta gu saiatuko gea beti bezala jartzen bisigua goxo-goxua eta albaldima da plazan jateko tokia baldimaka eta bestelare beste ekitaldi asko daudez, bai marmitako, bai gainitzeko gauzak eta ni pentsatzen bueno, inbitota da zabetetanak hori jo aldea arrimatzeko. Eta beste ez, eskerrik asko. Ba, eman eskerrik asko, eman berriz hirurai hoxe, profesionaltasuna, herritai dioten maitasuna eta laneako dakaen umore ona, hori berriz azpimarratu nahiko nuke. Bueno, bisigua izango da protagonista, hiru parrilleron lana, baina beste herritar askore aituko da lanen, bai? Ba, paralelo, ekitaldi asko antolatu ditugulako. Nabarmenduko ditugunak lau, bai? Lehenbizita astaketak, Jose Miguelek ere esan du, ba, bueno, herriko tabernek pintxo txikito bat jartzen dute martxan, ba, bueno, ba, bisigua eta best, bueno, bati bat beste arraiekin, ba, egalusiekin edo antxuakin edo ba, prestatutako pintxuak izate dituzte, bakoitzak bere proposamena egiten du, festen lau egunetan. Larun bat eguardin marmitakoa dastatzeko aukera izango da, 2000 bat razilio emango dira guztira, eta igandian, ba, estorpan bueltan egalusia dastatzeko aukera dengo da. Beraz, ba, bueno, patrika eta modu guztitako jendiantzat generua azkenen ez da. Gero, aparte, ba, bueno, bisigu lehiaketa ere antolatu dugu, herriko elkarte gastronomikoak lehiatzen dute elkarren arten, eta epaile izango ditugu atzeko hiru parrilleruak. Ja, bi urte bada egin deula, urten hirugarrena izango da, eta, bueno, ba, horrek demostratzen du, ba, azkenean herrian daon ohitura, ba, bueno, ez ostalari bakarrik, ba, bueno, jendiak oso txukun prestatzen duela otordu hau, eta, bueno, ba, ikusiko dugu ze saltza pizten den aurten. Eta bezaletik, iaz hasi ginen beste lehiaketa bat martxan jarrita eta
lehiaketak ala du izena, ez? Zenbat arrain ezagutzen dituzu? Azkenean, 15 espezie jartzen ditugu mai baten gainen, eta herritarrak batetik 15a ba espezie horien izenak idatzi behar ditu. Ta berezia da iaz ez zula inork asmatu. Herritarrak eta kanpotarrak parte hartu zuten, ez dakit zenbat dexente egun digora behar bat izango zian, eta inork ez zituen 15 espezien izenak euskeraz txukun idatzi. Bai? Horrek esan nahi du, azkenen, ba bai, festa gastronomiko bada, baina bueno, lan handia dakaula gure arrantza ondaria herritarrei eta kanpekuei transmititzen. Bai? Ba bueno, hori joko umiak gaur egun gutxio, baina beti izabutu dituzte molian arrantzaliak, guten diala, etortzen diala, hau eta beste arrantzatzen dutela, baina asko ahi gegaltzen hor, transmisio hortan. Eta bueno, balako festek ere ba, aportatu behar dute, ba, transmisio hori gauzatzen. Eta bueno, ba, aurten ere ingo deule jak eta larun bat arratsaldian, eta ia, ber, aurten asmatzaldeik ba deule. Eta azkenik, ba, bueno, hori jo izan da, ba, nola ez, estropadak izango ditugu. Bi estropada, biak ibaian, aurten hori da nobedade. Garrantzitsua da ibaian izatea, ba bueno, azkenen festalekutik, jatetxetik oso gertu izango delako. Baina bueno, hori dana aurkezteko gurekin dugu Arraun Elkarteko presidentia Ibon Uegun. Kaixo, egun on. Eskerrik asko tortzenatik. Bueno, lehen Jonek aipatu du, ez? Ba horioko ikur bat, ba bai bisua dela eta pentsatzen du beste ikur garrantzitsua horion arrauna dela, ez? Bueno, ba asteburu hortan, ba bueno, lotzen die biak, ez? Oso asteburu oso potentia izaten da. Eta bueno, ba hor juntatzen dira, bueno, Orioko ba bi ikur nagusiak, ez? Izango dira bi estropada, bi bandera. Lehena, larun bate guardin, amabitan, hor izango da Orioko bisiguaren bandera. Hor arrezeko bateko traineruak izango dira lehian. Eta bueno, etxeko taldea ere badaka hor, Orio B, hain zuzen, gure bueno, bigarrengo taldea eta gure arrobiko taldea, izangoa, jaten bezala, ba guardin 12tan, larumatean, Eta gero, igandian, ba ja Liga Azeteko San Miguel Ligako estropa izango dugu gurekin eta bueno, hor lehian izango dugu, ba gure lehenengo trainerua, ez? Orio A, ez? Hori hasi baino lehen ere bai izango da Euskotren Ligako emakumeen bandera, bandera horiek Orioko kanpina izena dute, bigarrengo edizio da, Orioko kanpinan bandera, esaten bezala, neskan estropare badakau, Liga Euskotrenekoa izan ere. Da bueno, nahiko genuke gure neskak hor lehiatzia, ze bueno, asteburu bat lehenuo Pedreinan izango da estropa zailkatzea eta bueno, a ber, gauzak txukun eta ondo ite dituen gure neskak eta bueno, ez Euskotren Ligako zailkatzen dian, ez? Polita izango litzake, ze bueno, gu gea klub bakarra Kantabriko guztin ba hiru traineru daskana, ez? Seniorretan, bata San Miguel Ligan bat, Arrece Ligan beste bat eta gero neskan traineru, ez? Gu gea bakarrekan ba hiru traineruk seniorretan ureta botatzen ditugunak, ez? Orduan, ba guretzako ba oso ba bueno, posa handia hartuko nuke, ba bueno, ba etxeko hiru traineruak ba etxen lehiatzia, ez? Bueno, a ver hola sortzen den, ez? Ta bueno, ta Jonek esan du bezala beste nobedade bat izango da. Ze bueno, badakizue lengo neguan ba itsasoak ba bueno, ze kalteek ekarri zigun ba gure kostaldea, ez? Ba gure Orion Down espigoia, ba bueno, oso kaltetua geratu zen. Eta bueno, egia esan, ba guk dakaun itsasoko estroparemua, ba bueno, ba hor ba bertan bera geratuko estropa hori, ze ezin da estropain itsaso zabalean, ez? Badakigu itsasoko estropa ba beti izaten diala ba bueno, ba espektakularrak eta oso gustoseak. Ba sobretodo ba ikusleentzako, ez? Eta sobretodo ba telebistatikan botatzen dituenen, ez? Baina, bueno, pentsatzen dugu herrioan, bueno, ba, guk suertia dakau eta herrian ba, bi estropa ere modu daude, bat itxasuan, bestia herrion, eta hor moldatuko geha. Egia esan, gaina, rekuerdo badakat azkeneko aldiare, bueno, zirkustantzi nahiko paretsuak izan ziala, zintzala estropa kanpoa atera, eta hori ebaian izan zen, ez? Eta, bueno, nik adat, bain dela, bueno, izoitzen, 2007 urtean,
Errojos kontra izan zen, aurten izango amizela. Eta, bueno, ni guatzen naiz, ze ambientia sortu zen, Orioko herrin, ez? Bai irtera eta bai helmuga, hortxe, justo, plaza nean goia, plaza frente nean goia. Eta, bueno, zehon herria, jendez gainezka, ez? Zubian gainen, bai alde hortatikan, bezaldetikan, oza, izan zen ikeragarria, ez? Eta, bueno, horrek, bueno, normalian itxaso zabale egiten duen estropada, bueno, pixkat igual, urruti gatzen dira, ez, erritikan. Bueno, aurten, bueno, ez da zozatu hori, eta, bueno, pentsatzen dure bai, espektakularra izangoa, ze oso giro berezia sortzen da, jende pila muitzeu, eta, bueno, a ber, ondatzen den, ez? Bueno, hoxe, hor beraz, Bixigu festak emango duna, ekitaldi paraleloak emango dutena, Bixigu gure ostutzen nahi dira, eta ez gara asko gero luzatuko.